Gabon, Baionako Xingarferiak aintzina segitzen du eta gaur ere gaian dana, Frantziako barne ministroa bisitan dugulako gaur Euskal Herrian Euskaraz taldeko bikide epaituak gaur Lapurdiko hiriburuan eta hemengo hautetsi askok berretsi dute abiada handiko trenbide berriaren kontra daudela. Barne ministroaren bisita biriatuko mugara. Maiatzaren batean zen agortzekoa mugen kontrolak indartzeko Frantziak egin zuen azken eskaera, baina beste 6 hilabeterako luzatuko dute. Azken urteetan egiten ari diren bezalaxe. Pour prolonger de 6 mois le contrôle intérieur de nos frontières. Eta noiz arte galdetuta. Tant qu'on aura une menace terroriste. Mehatxu terrorista amaitu arte, esan du ministroak eta migrazio fluxu ilegalarekin amaitu arte. Bestalde, inteligentzia zerbitzu ezberdinak biltzen dituen zelula berri bat martxan jarriko dute. Migrazio ilegalaren aurka borrokatzeko. Une cellule qui sera une cellule de renseignement qui va nous permettre de mieux lutter contre la filière des passeurs. Il y a 2 mois au mois de février, on a installé près de Paris justement une cellule qui s'appelle la CERTIM où on regroupe. Barne ministroaren trajeak kendu eta kanpainakoa jarri du ostean, biarri zen. Errepublikanoen presidente berria hautatuko da datorren hilabetean eta lehia betean da. Iparraldeko eskuin tradizionaleko hautetxe guztiek babesa erakutsi diote gaur hemen. Bisita honen kontra ezkerreko gehi elkarte sindikatu eta talde politikok hitzordua eman dute, hemen Euskal Herri Solidario eta Antifasista lelopean, egungo barne ministroaren politiken aurka. Parlamentariek agerraldia antolatu dute gaurko izan Baionan AHT-ren kontrako jarrera berresteko. Prentsa deitu baino lehen, kade eta bizi ingurumenaren aldeko elkarteekin elkartu dira diputatu eta senatariak proiektuaz eztabaidatzeko. Agiri bateratu bat plazaratu dute Bordeletak elkartuko dituen AHT-ren proiektua salatzeko. Izenpetzaileen artean Frederik Espainiak sozialista dago, Alen Juzeak Itania Berriko lehendakariaren taldekidea. Hautetxien hitzetan ekonomia, gizarte eta ingurumenaren ikuspuntutik guztiz alferrikakoa eta suntsitzailea iruditzen zaie proiektua. 14 milioi euro proiektu horretan investitzea ulergaitza eta ardugabelkeria dela iruditzen zaie. AHT-erik ez, diru gehiagida eta diru hori ez dugu, eta horren gain jendarteak behar ditu mugikortasun sistemak eguneroko mugikortasunaren zat eta mugimenduaren zat, lanera joaiteko, aurren bira joaiteko eta guzi, eta ez Parisera joaiteko, ez da jendarteak duen lehentasuna eta ez da guk eramaiten duguna. Errokeri utxa dugu hori, gaur entzuten dugu hainbat zerbitzu publikoentzat eta goentzat ere herrientzat ez dela gehiago dirurik, eta hor ikusten da zenbat diru zama emaiten den olako proiektuak osatzeko, ahmatzeko ere gaur kriston dirua lasatzen da, emaiten da, eta behar diren zerbitzuentzat ez dago. Hautetxiei premiazko iruditzen zaie egitasmoa bertan behera uztea, besteak beste uste dutelako lurraldeko biztanleen mugikortasuna hobetzeko beste aterabideak daudela. Mila euroko isuna gorkatorre euskaltzalearen zat eta 500 eurokoa gibelapenarekin intza gurrutxagaren zat bizigo hauek justizia euskararen zat erranaldia beltzez margotzeagatik auzitegiaren pareta nagusian abenduan izan zen hori. Bi akusatuek ondoko egunetan erabakiko dute zer egin. Berriz ere ukatu digutela euskaraz mintzatzeko posibilitatea. Argi gelditu da epaileak ez zuela inolako argumenturik, ez da ere argumentu juridiko zuzenik guri ukatzeko beraz euskaraz deklaratzea. Hau zapalkuntza handia da, hemen indar polizialek kanporatu baituzte, hemen argi gelditzen da frantses estatuak bortxaz inposatzen digula egoera bidegabe bat. Ostiraluntan Baionan egin den epaiketan bi akusatuek ezin izan dute euskaraz deklaratu. Gipuzkoako ekintzaileari gaztelaniazko itzultzailea eman diote euskaradunik zelakoan, Lapurtarrak ere ezin izan du euskaraz mintzatu, zergatik galdetu dio epaileari, argumenturik gabe,
Epaileak Gorka Torre kanporatzea erabaki du eta epaiketak mozketa jasan du. Azkenean, Frantziako estatuak erabateko ukazioa egiten dio giza eskubide bezala bere hizkuntza erabiltzeko aukera izan beharko luketen herritar hauei. 1.000 euroko isuna, ordaintzen ez bada presondegia, zer egin ondoko egunetan deliberatuko dute. Euskal Herria! Euskara! Onaino gaurko hitzorduan, gogoratu iparraldearen orena apirilaren 28an itzuliko dela bitartean, izan ontsa.